Gertaratu gera hemen lasaiko, lasai ikastetxeko bueno, jaiotza erakusketa ontara. Amaz barren edizioa dugu aurtengoa, erritaldia edo dena dalakoa. Bertan ebai lasaiko kidea ardura duna daukagu. Eta, bueno, guztiok eta osatzeko aukera aparta. Gaina garai hauetan apropos sortatzen zaigun bueno, egutegian hala sortatzen zaigun bueno, momentua. Esan barra dago gertan erabiliak izan diran materialeak ebai asko izan dira eta bueno, material ezberdinaz egindako jaietzak izan digula eta urteaz urtetik urtera askotan izaten den bezala pues bueno, azkenean ebai beti erabilgarriak izaten diran materialak erabilita izandako jaiotzak izan ditugula. Jaiotza egutegiak gaur hasita eta atorren urtarriak 6 arte izango bat dugu erakusgai eta bertan edonor etortzeko aukera izango du eta bueno, bertan ebai jaiotzaz gozatzeko eta bertan eta txikienak daukagun pixkate esperientzia eta barnekaldeko horren inguruko eta horiek jaiotzan ikurun eta beraiek ikusita eta esan bezala. Datorren hilaren 6 arte erakusgai izango ditugu jaiotza erakuste toki hontan eta jaiotza ezberdinen erakusgai izango ditugu. Guztio gonbidatu eta etor daitezela. Mila esker.